Atzerrira begira jarri bar dugu zehazki Europa ekialdera eta Moskura hain zuzen bertan dagoelako, azken egun hauetan Donbasera joan dan Euskal Brigada. Bakizue Euskal Herria Donbas elkartasun komitea sortu zela duela hilabete batzuk hemen Euskal Herrian, eta brigada bat antolatu zuela elkartasuna Donbaseraino eramateko. Antza ja handik pasa dira, Moskun daude eta gaur bertan Euskal Herrira itzuliko dira, eta brigada horretan parte hartzen Lur Gil, telefonoz bestalde duguna. Egunon, Lur? Bai, eguerdion, Moskutik. Konta iguzu, azkenean Donbasera sartzea lortu altzen duten? Azkenean hasieran planteatu genuen eran, Bugaren egoera aldatu egin da, eta Minskeko akordiak eta gero Buga zorrotzagoa jarri da, eta hasieran genuen planarekin ez digute Muga zerkatzen utzi. Saiatu gara, 3-4 egun egon gara Mugan, Errusiako aldean, baina azkenean ezin izan dugu sartu, eta Errusiako Mugatik egin algenuen lan politikoa. Eta lan politikoa aipatzen zenuen, norekin, han Donbaseko jendearekin biltzeko aukerarik izan duzue? Bai, izan dugu. Sartu ez bagara ere, hango jendea etorri da guri harrera egitea, eta hasieratik nabaritu genuen sentimendu hori, kriston ilusioa zutela gu ikusteko, guri harrera egiteko, eta Europako herri ezberdinetatik doan brigada bat hartzeko, ez? Azkenean badakitelako garrantzitsua dela haientzat, bai Euskal Herritik, Italiar Estatutik, Madrildik, Asturiasetik, leku ezberdinetatik joan da jendea, Greziatik ere bai, eta badakite zelan egin daiteken herri horietatik Novorosiako estatuari elkartasuna emateko, eta bertan borrok nauden guztiei elkartasunari emateko. Ilusio hori nabaritu genuen etorri zen jendean artegian. Lur, hori ere aipatu barra dago, ez da? Euskal Brigada bat joan dela area, baina brigada zabalago baten baitan, ez? Bai, banda basoti talde italarrak antolatu zen karaban antifasistan baitan joan gara, 8 euskaldu. 8 euskaldu, 50 pertsonako talde batean. Eta Moskutik autobusez abiatu ginen Errusiako Donezkera, Donezkerrira, han Mugan dago, Luganskeko herri republikarekin muga egiten du, eta azkenan lehen esan duan bezala sartu eta gara ere, han Mugan egonda egin ditugu kontaktuak, jendearekin egon gara, jendearen ilusioa, eta gerran dagoen jendea nekatua zegoela, ez? Oso nekatuak ikusi genuen jendea, lokartzen zela gurekin hitz egiten zula, baina kriston ilusioakin hartzen gintuen, eta badakite garrantzitsua dela, eta nahiz eta gerran egon, borrokan egon, guri harrera egiten genuen ziguten, eta oso ilusionatuak. Lur, zer da Donbaseko jendeak transmititu dizuena? Zer da Donbasen gertatzen ari dena? Lehendik ere genekin bezala ez, gerra bat dago Donbas eskualdean, gerra bat dago, beraiek sortu ez dutena, ez? Beraiek etorri zaien gerra bat, estatu kolpe baten ondoren, Ukrainiako estatuan gertatu zena, junta nazifasista bat sartu zen gobernuan, eta argi dago hori dela gobernuan dagona, eta beren helburu bakarra da Donbaseko jendea akabatzea. Jende horrek erabaki duelako, menez egitea gobernu autoproklamatu hori. Gobernu bat ez duela herriak aukeratu, eta Donbaseko herriak ez duela onartzen. Ez du onartzen eta aukeratu dute referendum bidez, bertako 80% baino gehiago bozkatu du independiente izan nahi dutela. Ukrainiako gobernuak ez du onartu, eta gerra bat abiatu du herri horren kontra. Ez da gerra bat Ukraina eta Rusiaren artean, da gerra bat Ukrainiako gobernuak Donbaseko jendearen kontra egin duena. Eta hori argi esaten ziguten, jendea hiltzen ari dela, ez da militarrak hiltzen ari, Donbaseko militarrak. Jendea hiltzen ari da gureak, aurrak, eta esaten ziguten, ere sartu izan dira Madrildar batzuk, eta haiek esan digute, lehen ikusten zituzten aurrak agureak hilda topatu dituztela, ez? Orduan, hori argi dago, eta 14.000 hildako baino gehiota zitz egiten dute handik. Orduan, ez da gerra bat, sarraski bat, Ukrainiako gobernu naziak abiatu duena, eta Ukrainiako armadak, bertako Esbodova eta Pravi sektor alderdi naziekin abiatu dutela, jende horiak abatzeko helburuarekin. Lur, oso gogorrak dira orduan jaso dituzuen eta entzun dituzuen testigantzak, lekukotzak? Bai, atzo adibidez miliziano batzukin egon ginen, miliziano batzuk etorri ziren gurekin egotera, eta lehen esan duen bezala
oso nekatuak dauden, akituta, baina esaten ziguten, eren egun bertan, 150 nazi zituztela. Orduan, hori haientzat garrantzitsua da, haiek ari delako, nazi horiek ari delako akabaten euren herria. Eta hauentzat Donbaseko jendearentzat garrantzitsua da, euren lurraldea defendatzea, ez dute nahi gerrarik, baina gerra etorri zaie. Hiltzaizkie jende asko hilda euren gurasoak, euren lagunak, euren aurrak, baina euren borrokan segitzen dute, ez dutelako besterik. Ez luketen nahi gerrarik, baina hildakoak goratoak, baina hala ere, esaten zigutena, pozik daude gerra irabazten ari direlako. Ukrainiar ejertzitua ahul dago, eta Donbaseko herri miliziak gora doaz, jende gehiago ari zaizkide batzen, eta sinisten dute, lortuko dutela bake benetazko bake bat, independentziarekin, Novorossiyako estatuan. Bueno, Lur, orain zein da zuen helburua? Euskal Herrira behin itzulita? Helburua argi dago, brigada honen helburua zen blokeo mediatiko informatibo hori apurtzea. Guk ikusi duguna helaraztea Euskal Herriko jendeari. Euskal Herriko jendeak jakin dezan zer gertatzen ari den benetan. Ez komunikazio bide masiboek heltzen dutena, ez da internetetik aurkitzen aldena, gauza batzuk egietan daitezke, baina bertatik ikusitakoa helaraztea da helburua. Orduan, guk ikusi duguna, guri kontatu digutena bertako jendeak, hori eramango dugu Euskal Herrira, jakiteko zer gertatzen ari den. Eta bestalde batetik, diputatu Luganskeko Herri Errepublikako diputatu batekin egon ginen, eta kontatu genion Euskal Herrian egiten dugun lana Donbaseko jendearen alde, eta galdetu genion zer egin genezakeen Novorossiyako estatuaren alde. Esan zigun, egin dezaken gauza honena dela Donbaseko jendea laguntzea, elkartasun politikoa helaraztea, eta Euskal Herriko jendeak argi izan dezan, Novorossiyako borroka, gure borroka dela ere bai, ez? Dela fasismoaren eta imperialismoaren aurkako borroka bat, eta dela herriaren aldeko borroka bat. Lur, printzipioz, hemen eskuartan dugun informazioaren arabera, zuk aipatuzu Minskeko akordioa, sueten bat indarrea jarraitzen du, ez? Hor, sueten bat berez izan gorkoten, guri helarazi digutena, eta hildakoekin ikusi da, ez dela berranatzen bake akorde hori. Ez dagoela horrelako bake akorde horik, Ukrainiar ejertzitoak segitzen du jendea hiltzen, bombardatzen, eren egun, heldu zitzaizkigun berriak, bombardatzen ari zirela Lugansk ondoko herri bat, bombardatzen ari zirela Donetskeko aeroportua, eta bombek segitzen dute, hildako segitzen dute, eta hau bukatzeko, argi dago, Minskeko akordioa eta soluzioa. Soluzioa da, Ukrainiar gobernuak eta Europar Batasunak eta Amerikako estatu batuek haiek eskua baitute Ukrainiako ejertzitoan eta gerra guzti honetan haiek gelditzea gerra hori. Ez dutena argi dago Ukrainiako gobernuak izaera fascista daukalako, argi eta garbi hori esaten zigun Luganskeko diputatuak ere. Fasismoa Ukrainan dago eta fasismoa borrokatu beharra eta garaitu beharra. Garaipenen arte segituko dutela, eta euren oihu nabarmenena no pasaran da, ez? 30ko gertaerak Espainiar estatuan gogoratzen, eta gogoratzen zenbat brigadista internazional joan ziren Espainiar estatura borrokatzera, eurena etzen gerra batera, baina eurek lagundu nahi zuten gerra batera. Berdina nahi dute orain Novorossiyan laguntzea, Europar herrietako jendeak laguntzea haiei, eta fasismoa garaitzea. Lur, badakizu, mendebaldeko edabidek, mas mediek, zuka aipatu zulenago, Kiev, Ukrania eta Errusiaren arteko konflikto bat baliz bezala margotzen dute, Donbaseko serraskia, Donbasen gertatzen ari dena. Zer diote Donbasetik? Errusiaren laguntza nabari dute, Errusiaren laguntza argia dute, horren inguruan, diskurso horren aurrean zer da beraiek diotena? Azteko, argitu behar dela da, bertako jendea kulturalki errusiarra dela, ez? Kultura errusiarra daukate, Ukraina osoan 75%ak errusiera hitz egiten du. Kulturalki eta historikoki, bere Sobietar Batasunaren barnean izan da, errusiar izaera daukate. Horrek ez dukentzen
esaten den bezala, Errusia zaleak izatea, ez? Errusia zaleak batzuk dira, batzuek izaera errusiarroi daukate, eta Errusia sentitzen dira. Beste batzuek nahi dutena da Ukrainiar gobernuaren kontra borrokatu. Eta Errusiaren parte hartzea gobernuaren aldetik zero da, hori helarazten ziguten. Gobernuak laguntza humanitarioa, bi konboi humanitario bidali ditu, baina esaten den bezala ez ditu ez armak sartu, ez militarrak sartu, ez du eskurik sartu bertan. Bai egin duten bezala Amerikako estatu batuek eta Europar Batasunak, Eta hor daguna da laguntza solidario ikaragarri Errusiaren aldetik, denek daramate San Joseko zinta naranja beltza, elkartasun bezala, eta 45ean entzunen bezala, fasismoaren kontrako borroka horren eredu. Lur, bukatzeko, banda basotik ere kontzertu eman zuen, ez? Donbasen ez, baina behintzat mugan behintzat eskainal izan zuen kontzertua. Bai, asmoa izan zen Lugansken ematean kontzertua, Lugansk hirian, eta bertako jendeak prestekoan kontzertua jarri zuten musika ekipoa, gure izan zen den, baina ez izan genuen sartu, lehen esan duen bezala, arazoak izan genuen mugan, ez? Egoera aldatu delako. Hala ere, oso ilusionatu bat den kontzertu horrekin, eta lortu zuten Errusiako Donetsken, mugako hiri hortan, montatzea kontzertua, eta han jo zuen banda basotik kontzertua, ez? Jende asko gerturatu zen herrikoa, eta nabaritzen zen, herri horrek ere, bialtzen zion elkartasuna Luganskeko herri republikari, ez? Eta hortaz aparte, Moskutik Donetskeko bidaian ere, autobusean joan ginen, 1 kilometroetan, 3 aldiz geratu ginen, bertako jendeak geratu gintuen, guri opariak emateko, bertara eramateko, ez? Bai, janaria guretzak gugur jartzeko, eta bai, Donbasera eramateko. Eta hori oso momentu polita izan zen, gelditzen ginen errepide herrian, ematen ziguten dena, eta banda basotik ere jotzen zituen 3 lagu abesti, oso politak zirena, bai ahientza eta bai guretzak. Dudarik gabe, momentu gogorrak, baina era berean ere unkigarriak Euskal Brigadan bizitu dituzuenak. Lur, bueno, bukatzeko agurtu edo amaitu beharran gaude, gaur Moskutik abi hartuko duzu eta bazatu ze bueltan, ez da? Itzuliko zareteia gaur Euskal Herrira? Hori da, gaur gaudean ailegatuko gara Euskal Herria, eta lehen zan bezala, hemengo egoera kontatzeko, ez? Zertan den guztia, eta esatea gerra bat da, gerra gogor bat da, eta ikusten zitzaien militanen aurpegian, oso gaizki zeudela indarrez, baina oso ilusionatuak zeudela, eta argi daukatela irabaziko dutela, eta estatu independente bat lortuko dutela herriarentzat. Lur Gil, mila esker, eta bidaion. Vale, zuri eskerrik asko.